Bai. Bueno, hasi egingo gara, bale? Arratsaldeon guztioi, Mikel, arratsaldeon, hemen zaudetenoi eta pantailaren bestaldean ikusten ari zaretenoi. Ni Urtzi Ugalde naiz, Izarkom kooperatibako kidea, eta bueno, Bilboko nodoan ibiltzen naiz pixka koordinazioan eta eskolaren koordinazioan. Ez dakinarentzat, Izarkom orain dela 6 urte sortu zen irabazi asmori gabeko kooperatiba integrala da, telekomunikazio buru jabetzan, pixka bat pausoak emoten lagungarri izateko, ez? Gizartea laguntzeko. Eta kooperatiba horretako kide ere bada Mikel Gartzia Gasteiztarra, bera lehen hezkuntzako irakaslea da, eta baita ere, Fedibertsoan eta beste software libre eta inguru libre honetan, aditua baita ere. Abarrezka taldeko kidea da, libresalekoa baita ere, bera kontatuko dugu pizka gehiago, ze eragin edo ze lan egiten duten talde hauek. Eta gaurko saioan, Fedibertsoari buruz arituko gara. Fedibertsoa, oso hitz berezia, arraroa, edo nahi duzuen bezala esateko, baina, sarritan ez gara konturatzen, ez, gure sare sozial digitaletan gaudenean, benetan hori egiten ari diogun mesede, ez, eta sare sozial horiek multinazional menpe daudela, vertikala direla, gure datuekin trafikatzen dutela, ez. Orduan, horreri ere alternatibak ipintze bidean, hainbat erramienta ditugu, eta horiei buruz ere arituko gara gaur. Gogoratu, hilabetero gai bate landuko dugula eskolan bertan, eta animatzea hori jarraitzeko. Así que, gozatu saioaz. Mikel. Eskerrik asko Urtzi. Espaldi bada ondo entzuten abisatu. Eta, hasiko naiz lehenengo aurkezpen txiki batekin. Ni berez Oiartzuarra, baina Gasteizera joana. Orduan, gaur Bilbon, Gasteiztik etorri naiz Bilbora. Eta, librezale taldean gutxi laguntzen dut nik, baina batez ere duela urte asko software libreak euskaratzen eta lan egiten duen taldea da. Eta, pixka bat laguntzen dut, baina ez hainbeste. Orduan, gaur gehiago hitz egin dut, Abarrezka taldetik, ezta? Taldeko kide bezala. Orduan, hori, sare sozialei buruz hitz egingo dut, interneteko sare sozialei buruz, mundu guztiari zaizkio interesatzen, baina interesgarri iritzen zait jakitea behintzat zer dagon, ezta? Izarkomen eskolan egintzen duten lehenengo saioa, uste dut izan zela osasun digitalari buruz eta zenbat erabiltze ditugun gauza hauek eta bar, orduan nik neuke aplikatu beharko nituzken gomendio ugari bota zen hor, baina gauzak egin daitezke sare sozialetan oso gaizki edo ez hain gaizki. Orduan, hobeto egin daitekela eta dagoeneko hori ja existitzen dela gaur erakusten saiatuko naiz. Naiz eta gero hau dena probatzera edo erabiltzera denak ez hurbildu. Orduan, Abarrezka taldea nortzuk garen azalduko du lehenengo. Hemen brometan jarri dut, Euskal Herriko talde bagarela, eta hor 3 pertsona gertu eta 3 pertsona atzean lanean, ez? Informatikariak, beste batzuk ez gara informatikariak. Lehen lerroa, batzutan aurpegia ematen ari naiz ni hemen, baina beste lan garrantzitsu egiten dutenak, beste batzuk direla, ezta baita ere. Orduan, 50 kide aktibo gaude Abarrezka taldean, eta Euskal Herrian modu horretan gaude banatuta. Nafarroa Garaitik bat ere ez, eta emakumeak ere bakarra, erdizka, implikazio aldetik. Orduan, hori gure gabezia, gaur egun, 2024. Orduan, zerbitzari propioak dauzkagu jarrita, hor 3 puntu gorri ikusten dira, eta bate Araban, bestea Gipuzkoan, eta bestea Lapurdin. Lapurdirekoa zerbitzaria baino, babeskopiak joaten diren tokia da. Orduan, 2023an, duela 6 bat hilabete, babesle kanpaina bat egin genuen, gure zerbitzuak erabiltzen dituen edo eskertzen dituen jendeari dirua eskatzea edo bere denbora eskatzea, eta 35 bat pertsonak erantzun zuten eta 1.200 euro eskuratu genituen da oso pozik jarri ginen. Datorren urtean, beste modu batean planteatuko dugu, behar bada babesle gehiago eta bakoitzak diru gutxiago eman dezan proposatuko da, edo ikusiko dugu kanpaina nola egin. Eta diru hori, edo gure denbora, voluntariotza minutu eta orduak zertarako erabiltzen ditugu. Fedibertsoa sustatzeko ez da. Orduan, euskaraz
ez da oso intuitiboa hitza, ze bertsolaritza oso importantea da guretzat, orduan Fedibertsoa entzun eta bertsoa entzuten dugu, ezta? Baina ez dauka zerikusirik. Eta hau dena irakurtzeko beharrik ere ez dago, ze azken finean da federazio eta unibertsio hitzen elkarketa bat da, ingelesez edo sortua, Federated Universe, orduan federatutako unibertsio hori zer den azalduko dizuet. Eta gainera, ikusiko dugu, dagoeneko, streamingean daudenek eta, eskerrik asko, por cierto, pixka bat, minutu batzuk itxaroten egoteagatik, dagoeneko ulertzen dugula zer den federatu kontzeptu hori. E-mailak bidaltzerakoan adibidez, Gmail bat daukanak, beste Gmail batera idatzi dezake, eta beste pertsonak erantzun eta bar, ezta? Baina e-mailek guk badakigu funtzionatzen dutela diferenteen artean. Gmail batetik Yahoo batera, edo ni.eus batetik Hotmail edo Outlook e-mail batera, elkarrekin komunikatu daitezke. Hori da federazioa azken finean. Baina sare sozialak ezagutu ditugunak, deskubritu ditugu banaka eta modu itxi batean. Hor hitz egiteko, beraiekin enpresa bakarra, zerbitzari bakarra, eta beraiekin erabiltzailea sortu behar hori ezagutu dugu. Ezinezkoa da beraien artean hitz egitea. Pixkanaka gaur ikusten joango gara, hauetako bakoitzak adibidez badaukala bere alternatiba libre bat, software librearekin denez edozein pertsonak hartu dezake programa, bere zerbitzari txiki batean jarri, eta bere Twitter propioa, erdiko hori adibidez, edo bere YouTube propioa, hemen behan eskuinean ere ondoan dagoen hau, eduki dezake bakoitzak. Eta beraien artean komunikatzeko gai dira. Adibidez, posible litzateke, Mastodon, erdiko Twitter moduko horretatik, bideo bat ikustea, beste webgune batetik, eta bideo horri erantzutea. Eta erantzuten diozunen gainera, zure iruzkina, bideoaren azpian geratuko da, PeerTube hortan edo YouTube propio hortan, ezta? Eta naiz eta federazio konplexu hau izan, askotan Fedibertsoa defendatzen edo azaltzen dugunean, federazio konplexu hau azaltzen dugun, segurazki meritu tekniko gehien daukana delako, hau ere federazioa da. Mastodon edo Twitter txiki pila bat egon daitezke, eta beraien artean hitz egitea daukate. Eta horrek burujabetza izugarria ekartzen du. Ze, imaginatu, beste hauek adibidez, YouTube edo PeerTube propio hauek baldin badaude. Eta hemen goiko honetan adibidez, bideo desegokiak baldin badaude adibidez umeentzat, erdiko horrek, hemen erdian dagoen webgune honek, erabaki dezake, horko administratzaileek erabaki dezakete, etetea, federazioa etetea, eta orduan, nire webgunean, elirateke ikusiko, beste PeerTube horretan, zaindu gabe igotzen ari diren astakeriak. Orduan, federazioa eten eta listo. Bai? Orduan, sare sozialetan eduki gehiegi, eduki desegokiak eta bar egoten direla egia da, baina segun eta ze moderazio eta ze zaintza dagoen hor gure espazio digital hoiena, izan daiteke askoz ere burujabetza eta kontrole egokiagoa eraman daitezke. Hau da Fedibertsoaren logoa, komunitatean sortu zena duela urte batzuk, eta azalduko izuet guk Abaraska taldean defendatzen dugula Euskal Fedibertsoa. Eta zer da Euskal Fedibertsoa? Euskaraz funtzionatzen duten, eta segurazki, albaldin bada, zerbitzariek Euskal Herrian dauzkaten sare sozialak, ezta? Ze adibidez Euskaldun batek nahi baldin badu ingelesez edo beste erdara batean bere esperientzia sare sozialetako eduki, hori ez dakite Euskal Fedibertsoa deitu beharko litzateken. Eta Euskal Herrian baldin badago zerbitzari bat, gaztelaniaz bakarrik funtzionatzen duen jendearentzako, ez dakit hori Euskal Fedibertsoa indartzen ari den, edo Euskal Herritik eta Euskal Herriarentzako edo ari den, ezta? Orduan guk Euskal Fedibertsoa defendatzen dugu, eta adibidez, Twitterren ordez badago Mastodon softwarea. Horratzean ikuste duzue, Twitter edo isa, eta guk dagoeneko ez ditugu behar. Badago mastodon.eus behar bada ezagunena eta jende gehien daukana, baina lehenago sortu zen mastodon.jalgi.eus. Ustut izarkomeko jendeak gainera martxan jarri zuela, hilabete batzutako diferentziarekin, orduan gu beti saiatzen gara biak aipatzen. Noizbaita aztea posible baldin bada ere. Eta adibidez gure taldeak, hemen dauka, gure erabiltzailea litzateke @abaraska, eta bigarren partea e-mail bat bezala. Gmail.com edo yahoo.es beharrean, gure kasuan mastodon.eus instantzian daukagu. Erabiltzailea. Orduan hemen Euskal Fedibertsoa neukan eta Abaraska taldearen ekarpenak esplikatzeko izenburua horrela neukan, baina atzo pentsatu nuen Euskal Sare Sozialak deitu altzaiela.
Ze berez Twitter ez da euskal sare sozial bat. Naiz eta euskaldun asko hor egon, ezta? Orduan Euskal Fedibertsioa deitzen diogu, federatzen delako eta bar, baina euskal sare sozial gisa hoiek kontuan hartu beharko genituzkela iruditzen zait. Gutxi gora berako kronograma hontan azalduko dut Abaraska taldeak martxan jarri duen urte hauetan. 2020an lehenengo, zerbait muntatu nahi genuen eta Lemi izan zen lehenengo aukera, gero azalduko dut zer den, foro batzuk dira. Mezu luzeagoak, ez Twitter moduan mikroblogin beharrean, foro luzeagoak edo idazteko aukera ematen duen toki bat. Urrengo urtean pixelfed.eu zegoen martxan Urtzi Odriozolak zeukalako eta momentu batean laguntza behar izan zuen eta lankidetza batean hasi ginen, elkarri babes pixka bat ematen eta pixelfed.eu ekin ere ibiltzen gara pixka bat. Ondoren Peertube jarri genuen bideoetarako eta duela urte bat Bookworm instantzia bat jartzea erabaki genuen. Azkeneko hau interesgarria da, ez delako software librea. Normalean software librea defendatzen dugu, baina honek dauka lizentzia bat iaia librea. Ez du baimentzen inork erabiltzea software hau enpresa gisa dirua irabazteko edo armada baten mesedetan edo halako muga batzuk jartzeitu. Beraz, ez ditu lau askatasunak software libreanak ez ditu betetzen. Horrela egitea erabaki dute eta guretzako ez da problema handia. Naiz eta Abaraska taldeak nahiago izango lukeen segurazki software librea balitz, bai? Baina etzen bat ere intuitiboa, besteak ere espaldin badira, hau are gutxiago, logoa niretzako itxusi mortala, eta izena aukeratzeko ere liburuei buruzko sare sozial bada. Orduan, Mastodonen jarri genuen martxan parte hartze kanpaina bat, eta proposatu izenak. Eta gero, zeuden proposamenekin, bozkatu izenak. Eta atera zen paper jale deituko geniola. Eta deigarri izan da, arrakasta gehientsuena izan duena behar bada hau izan dela. Beste batzuk ere bai, baina eta horrek pentsaraziko liguke, igual beste domeinuak ere planteatu behar direla. Gure intentzioa behintzat, Lemi, Pixelfed eta Peertube, izen horrekin peertube.eus jartzearen intentzioa zen, softwareari berari biztaratzea, ikusgarritasun bat ematea, errekonozimendua eta didaktika pixka bat egitea ere bai, ezta? Jendeak ezagutzea Peertube batean dagoela, ez dagoela bideoak.eus edo existitzen baldin bada barkatu webgune batean, baizik eta Peertube erabiltzen ari dela, komunikatu nahi genuen domeinutik bertatik. Edo nola ere. Orduan, banaka laburra azalduz, Lemi izango litzateke Reddit horratzean eskutatuta eta beharrez dugun zera logo horren ordezkoa. Redditen egontzen momentu bat, mundu mailan oso ezaguna da, naizte Euskal Herrian ez izan, eta da, gaiak plazaratu, post bat, eta jendeak erantzunak eta emateko aukera, eta erantzun gehien dauzkatenei gorako gezia edo berako gezia, eta ordan ikusgarritasuna arrakastaren arabera edo igo edo jeisten da, eta oso, debaterako oso tresna ona da. Baina, egontzen momentu bat adibidez, bere API-a edo dena delakoa itxi nahi izan zuena, eta orduan jendea serretu egin zen, ohitu zaren toki batean, halako batean, enpresa baten edo garatzaile batzuen eta kontrol zorrotzaren edo kontrol voluntario guztizkoaren menpe dagoenez, esan zuten, librearen alde egingo dut. Eta zerbait arraro egiten badute, adarkatuko da, eta Lemi erabiltzen hasi zen jende asko, bai? Gu dagoeneko ja bageneukan Lemi.eus jarrita, eta Euskal Herrian ez du apenas erabilerarik izan, Baina, hor dago martxan, eta niri adibidez, personalki, asko balio dit, ze Mastodon erabiltzen dut, Twitterren baino mezu luzexeagoak idatzi daitezke, eta horrek ondorio batzuk dauzka dialogaren kalitatearen aldetik eta bar, nahi baldin bada, baina batzutan labur gelditzen zait. Orduan, post bat nahi dudanean, nik ez tokat blogik, eta ez dut Blogspot, Googleen blog bat edo erekin nahi, Lemin bidalketa luzeago bat egiteut eta listo. Hortarako, hor dago, irekita dago, edo nork erabiltzailea sor dezake, eta aukera ematen du gauzak argitaratzeko. Lemi.eus esan bezala. Pixelfed, Instagramen alternatiba izateko garatzen du, garatzaileak, eta dagoeneko badago, hori esan bezala, pixelfed.eus. Baina jarraitu daitezke, pixelfed.social edo mundu mailako, beste edozein instantziako jendea jarraitu daiteke, eta hori da, bere sare sozialetako esperientzia irudiekin, irudien bueltan egin nahi duen jendearentzat. Argazki honak ateratzen dituenak, edo argazki irudi zalea denantzat, edo horrela. Bideoetarako YouTuberen partez,
oso parekoa gainera, peertube litzateke, eta peertube.eus jarri genuen. Baina kontuan hartu behar da, Euskal Herrian badaudela beste peertube batzuk, momentuz adibidez bi hauek, peertube.euskarabildua.eus, hau da jardunaldi batzuk egiten dira urtean behin, eta beraien bideoak peertube batean jartzen dituzte, YouTube txiki propio batean jartzen dituzte, eta bideoak.argia.eus, argia aldizkariak, bideo pila bat dauzka, eta YouTubeen igo beharrean, edo igotzarekin batera, bere peertube propio ere badaukate. Orduan, peertube.eus guriak bere helburu bezala dauka irekia izatea, ze beste biek zintzen nuen erabiltzaile bat sortu. Hor sartzen zara eta bideoak ikusi ditzakezu, baina itxita daukate erregistratzeko aukera. Orduan, nahi genuen egotia pertsona normalek bere erabiltzailea sortu eta bere bideotxoak igotzeko peertube bat. Eta hori hortarako da peertube.eus eta baita ere bere asmoa da, baldin badago beste euskal peertube bat federatzea. Orduan, peertube.eusen sartuta ikusten dira, adibidez, hau argiako bideoa da, ez da guria. Hemen klik egiten badugu, ikusten da, baina berez argiaren zerbitzaritik tiratzen ari da, bai? Batez ere behintzat. Eta, liburetarako esan bezala, Goodreads da aplikazio bat, mugikorren eta deskargatu daiteke, zen ezaguna pixka bat Euskal Herrian, baina batzuk paperjalera pasa dira, bai? Eta beste askok hasieratik ezagutu dute paperjale bakarrik, eta ez egiten Goodreads existitzen zela. Hau da, liburuak komentatzeko sare sozial bat. Eta ematen duna, baina erabilgarriagoa da, ze irakurtzen duzuna registratuta gelditzen dijoa. Orduan, nola zen liburu hau, eta zure zerrendan juntzitezke atzera, eta beste bati partekatu edo horrela, bai? Edo balorazioak egin, eta komunitatean hori, hautazkoa da noski, izarrak ematea liburuei eta bar, hor dilema goten da, batzuk nahiago dute izarrik ez eman, valoraziorik ez, eta gero kritika kualitatibo bat edo jarri, ezta? Kontu zibiliz spoiler edo izorrakirik edo egin gabe, eta egiten baldin bada gainera aukera bat dago eskutatzeko. Eta irakurrita daukanak, klik egin eta agertzen zaio beste pertsonarrek ze esan duen protagonistari buruz edo gidoiari buruz, edo historiari buruz. Orduan Goodreads Amazon enpresaren menpeko zerbitzu hori erabili beharrean, eta informazio oparitu beharrean Amazoni, paperjale erabili daiteke, eta hori, kasu honetan, Zumaian dakagun zerbitzari hortatik, pasako litzateke, eta hortan gordeko litzateke gure jarduera. Eta duela hilabete gutxi, aspalditikan pendiente genuen lan simple xamar bat, baina egin duena kide pare batek, abraskakoak, izan da, lehenengo aldiz Fedibertsiora hurbiltzen den pertsonantzat, nahi genuen aurkibide edo azalpen edo simple bat, ezta? Ze bideo bat ikustea azkenean bizigean bezala, minutu asko dira eta nahiago dugu begiekin bale, klik, probatu eta erabiltzen hasi, ezta? Horren aurkibide horri simple bat sortu nahi genuen eta fedibertsioa.eus horrian hasi berrientzako gida bat jarri dugu. Gainera, bere asmoa dena eguneratuta egotia. Sortzen baldin bada instantzia berri bat, zerbitzu sare sozial hauetako berri bat, zerrenda honetan eguneratuta egotera konprometitzen gara, aldugun neurrian, enteratu garenean eta denbora auki dugunean webgunea berritzeko. Ezta, duela gutxi adibidez, bi egutegi jarri ditugu. Badaude gauza gehiago, baina jende ez nahasteko, lau adibide hauek jarri ditut, abraskak jarri ditunak, bideoena ulertzen dugulako, irudiena ulertzen dugulako, liburuena ulertzen delako, eta foroena ere bai, baina adibidez Gantzio edo Gantxio izena duen software bat ere badago. Eta horrek sortzen ditu webuneak, dela egutegiak eta kolaboratiboak. Edozein pertsonak igo dezake, nire gaztetxean kontzertu bat dago ostiral hontan. Edo udal batek igo dezake liburutegian, ipuin kontalaria datorren astelenean arratsaldean. Eta orduan, herri bateko adibidez, herri bateko egutegia sortu daiteke, eta holako federazio bat ere posible da. Bai? Gero hitzaldia eta gero hemen gaudenon artean, nahi bauzuen mugikorrak atera eta erabiltzaile bat sortu, nik probatu nahi dut bideona edo probatu nahi dut ez dakit zer. Eta egingo ditugu probak, adibidez, Mastodonetik bideo baten azpian iruzkinea jartzea. Edo ez dakit nondik, ez dakit nora, bultzada ematea edo like ematea beste baten mezuari, edo norbait jarraitzea, eta holako gauzak ditzakegu.
Eta baita ere, hemen 2023 urteko kontabilitatea nahi baldin baduzue ikusi dezakegu, ikusteko proiektu txikia garela, hori, lehen esan bezala 1.200, 2.000 eurotko saldoakin edo ibili gian taldia, eta listo. Orduan, Izarko, eskerrik asko, batez ere streaming baitare hau aguantatu duzuen hoi, eta harremanetan jartzeko, hori, edo fedibertxo.eus horrira jo, eta gure emaila eta ikusi daiteke, hor klik egin eta ikusiko duzue, ze mastodon instantzia dauden, ze gauza dauden, edo bestela hori da gure emaila, idatzi eta galdetu nahi duzuena, eta saiatuko gara erantzuten. Eta orain, Izarkomeko bazkide bezala, pixkan nahi nuke irudikatu, etorkizunean, Izarkomek ere, abaraskak adiez 4 gauza jarri ditu. Eta euskalo, oraintxe bertan, standby gaude pixkat, ze zerbitzaria egunero denbora guztian oraintxe bertan piztuta dago, eta jendeak gauzak berriak igotzen nahi da, pixkanaka, eta loditzen dijoa. Orduan ezin ditugu gauza berriak atera urtero. Ez dakite noiz, edo gauza berririkan eskaini halko dugun. Izarkom eragile bat da, eta niri iruditzen zait, Fedibertxoan dauden aukeren artean, beste gauza batzuk ere eskaini daitezkela, eta gaina telekomunikazio aldetik zentzua dakatenak. Orduan, adibidez Nextcloud eskaintzia oso interesgarria litzateke. Jendeak eukiro izango balu, mugikorra simtxartela eta telefono deiak eta bar, Izarkomekin eukitzea aparte, eukitzia odei txiki bat, naiz eta giga bat edo 2 giga izan, oso interesgarria litzateke. Baina jakina hasieratik nire ustez, garbi esan berko litzateke, hori ordainduin behar dela, eta hori zerbitzari bat martxan eukitzia suposatzen dula, babeskopiak egin, eguneraketak egin, hori ardura handia da, eta ondo egin behar da egitekotan. Orduan, 2025an izan, edo 26an izan, baina Izarkomeko egingo balu oso pozgarria izango litzateke. Horrela, jendeak Nextcloud oso kompletua da, eta kontaktuak, egutegia, fitxategiak, noski, oharrak, olako gauzak, mugikorrian eta erabiltzen dienak, integratuta izaten ditu Nextcloudek. Orduan, oso interesgarria litzateke eskaintzia Izarkomek. Edo bestela Matrix, adibidez. Duela gutxi eskandalu bat 2024an epaile batek esan zuen Telegram itxi behartzela Espainian. Eta nik automatikoki pentsatu hau da geopolitika. Hau da, esan zuten copyright urraketak zirela, eta zen hori da itzaki bat, hau da mezu bat, Telegram rusoena da, ez dakiz zer, orduan, eta gero antza denez, epaileak etzekin, ez da ze agintu zuen ere. Telegram zertzen ere, eta orduan ez dakit ze eszenario den beldurgarriagoa. Baina, bueno, momentu hortan, egon ziren egun pare bat, ez dugu, ostra, Telegram itxiko dute. Horren zien berdu, deno WhatsAppea bueltatu, edo WhatsApp bakarrik erabili, bakigu Guatemala WhatsApp hor, eta Matrix zerbitzari bat, martxan egon balitz, irekia fuerte, momentu hortan, dozenaka pertsonak Matrix sortuko zuten. Ze Twitterrekin eskandalok egon direnian Elon Musk ez dakiz zer, eta ez dakiz nor zentsuratu dute, oan dela gutxi berriz erabiltzaile batzuk ezabatu dituzte, autoritarismoz, eta bar, mastodon.eus edo mastodonjalgi.eus badaudenez, jendeak aukera dauka momentu hortan, alegin hori egiteko, mekago la letxe, hau ezin da onartu pan, eta probatuta, ostra, funtzionatzen du. Karo, beste gauza bada, beste denbora batzu, beste jende kopuru bat, beste estilo batean hitz egiten da, eta bar, orduan, gustatzen ez dira, listo. Baina martxan egon behar du. Orduan, Izarkomentzat ere bai, nire ustez, guztiz zentzuzkoa da, adibidez, Matrix zerbitzari bat jartzia. Eta erabiltzaile, adibidez, bazkide guztiei sortzia erabiltzailea. Eta, karo, nik interesa dut hontan, ordaintzeko pres negoke, ez dakit Izarkomeko bazkide guztiek kontzientzia maila edo interesa eukidezaketen gauza hauetan. Baina, hilabetero euro bat gehiago bakoitzari, urtean 12 euro gehiago bakoitzari, igual ematen dute zenbakiek ez dakit. Baina hori bai garbi izaten dut nire ustez, gauza kobratu inberdia. Ezin dia egin voluntario. Ze voluntario egiten dena, voluntariotza bukatzen denean, kentzen da. Orduan, nik uste sendotasun batekin inberdiela gauzak, eta bi gauzak proposatzen ditut Izarkomentzat presei gabe. Eta eskerrik asko. Oain streaminga bukatzen denean, ze iruditzen zait askoz ere inkonexoagoa eta aspergarriagoa edo izango dela streaming bidez, sartuko gara webgune hauetara, eta saltxatu ingo dugu, praktikan. Osa, esplikatu beharren, egin ingo ditugu 4 gauza, eta hori. Gehiago jakin iduna, galdetzia. Eskerrik asko.
Bueno, ida galdera da, ezagutzen dut Abarazka taldea eta hor agertu da Eder eta bera ezagutzen dut ere bai. Eta bai, miresgarria iruditzen zait egiten duzuen lanaz, voluntariotza lanaz, zuk esan duzu moduan, eta kriston lana egiten duzue, sare sozialak, euskaldun du eta Fedibertsoaren alde, eta hor, ni beti sortu zait galdera, segutzi zarete, eta momentuz ongi, suposatzen dut ongi moldatuko zaretela, orain dauden Fedibertsoan erabiltzaileekin, baina imaginatu hori, batean, imaginatu jendea kontzientziatzen dela, pasabar galera alternatibetara eta bar, hor, erabiltzaile kopuruan dituko litzateke, zuek ze gaitasun edo izango zenukete, edo badago jende gehiago proiektura batzeko prest, edo alakoak. Eskerrik asko, galderagatik. Bueno, lehenengo gauza, mirestei buruz. Nik ere batzutan miresten dut jendea eta orduan igual inkoherentzia bat esaten duena, baina ez dut uste miresgarria denik. Jende pila bat da voluntarioetan, zer gertatzen da, askotan militantzia egiten dugula, beste arlo batzutan, ezta? Orduan jende gutxiago gabiltza militantzia hontan egiten dugunak. Nik hontan minutuak sartzen baditut, beste gauza batzutan nahi sartzen ari, eta beste batzuk ari direlako eskertzen dut. Ulertzen? Orduan, nik uste dut mundu guztia dagoela ados, software librean alde pixka bat hitz egiten duzunean, gauza ez gara iristen. Orduan, besterik gabe, dozena batzuk gabiltza hontan, eta jazta. Hori importante iritzen zen, normalizatzea hau. Zen niri gertatu zait, pentsatzea, ezakiz librezalekoak, edo ezakin nunguak, edo beste hau, kriston hackerrak dia, kristona dia, eta pertsona, denak eta pertsonak. Ulertzen, gero deskubritzen duzu, eta gaina hori da helburua, normalizatzea. Ni naiz informatikaria, ni lehen hezkuntzako maisuan naiz. Orduan, barkatu, aprobetxatu nahi dut hori, ze importante iruditzen zait, hori, ja ez dia lau hacker, ez dugu izan nahi lau hacker. Izan nahi dugu 4.000 edo 40.000 edo euskaldun guztiak izan nahi dugu. Pertsona alfabetatuak, normalak, teknologia ondo erabiltzen dugunak. Oin dela gutxi ez dakit nune, Bilbon uste dut, Eugene Zornov edo ez dakit ze batek esan zuen, esaldi, hondik ez dut ikusi bideo ez dakit grabatuta dago, esan zuen ezker politikoak uko egin dio buru jabetza teknologikoari. Eta egia da. Pendiente, beti pendiente. Ez, normaltasuna. Ez da miresten eta asko dakiten laukatu. Eta beste galdera, bai, efectivamente, oain erabiltzaile gutxi daude Euskal Fedibertsoan, baina hundituko balitz, gaizki ulertu ez badut, egin ditugun bileretan, Abarazka taldeak ikusten badu estu-astun bat, gutakagun zerbitzaria ez da iristen, poliki dabil, lertuko da, kontratatzen dugu VPS bat, eta jartzen dugu buru jabetza edo purutasun gutxiagorekin zerbitzari potente bat kontratatu, ordaintzen dugu, jendeari esaten diegu, etorri zarete ez, trumilka, ordaindu pixkanaka. Ulertzen, bakoitzak bere lausosak ordaindu eta gure bai ordaintzen ari gara. Gure denboraz gain, dirua jartzen ari gara, orduan, eta ezain beste. Orduan, bideratuko genuke. Bai, uste dut, posible dela. Askotan, baliabide teknikoak, baino, makinak eta dirua baino, falta dena, baina ez Euskal Herrian, toki guztietan segurazki, izaten da dakien jendea. Informatikariak edo sistema administratzaileak edo, ezta, hemen izarkomen behar izan duzue jende berria kontratatu, ezta, beharra dagoelako, ezta. Orduan, hori bai dela behar dena baita, gazteren bat baldin badago, oso gazteren bat baldin badago hau entzuten, informatika ikasi eta movida hauetan sartu, ze behar da. Osea, behar da. Online baldin badago galderarik, igual lehenago esan bergen. Bai. Balerik, beste galdera bat, Mikel. Bueno, guk, ondo esan desun bezala, izarkomeko partaide batzuk, Mastodon instantzia bat jarri genduen, mastodon.jalgi.eus, oraindik mastodon.eus existitzen etzenean. Eta hor duda bat eduki genduen, domeinu hartu behar zenean, mastodon.eus hartu edo ez hartu.
Eta momentu horretan egitu zitzaigun Mastodon.eus hartzen baldin bagendun, jendeak Twitter.com, Twitter instantzi bakarra den bezala, Mastodon.eus instantzi bakarra bezala hartuko lukela, eta ez lukela ulertuko federazio edo fedibertso kontzeptu hori. Eta horregatik erabaki gendun, jalgi.eus sortu eta mastodon.jalgi.eus. Nolabait, ez instantzi bakar bezala irudi hori zabaltzeko, eta nolabait instantzi desberdinak egon daitezken irudi zabaltzeko. Zuek aldiz, ikusi dut, mastodon.eus, pixelfit.eus, eta lemi.eus, eta horiek hartu dituzuela. Zergatik izan da erabaki hori, ez dakazue beldur hori jendeak hartzea zerbitzua eta instantzi bakar bat izango balitzu ezela, hau da, federatze kontzeptu hori ulertuko ez baluk ezela? Bai, lehenengo zuzenketatxe bat, mastodon.jalgi.eus, eta bestea sortu zena gero, mastodon.eus ez du abarazkak iten, nahiz eta pertsonaren bat aman komunean egon besterik gabe, bestela igualaztuko zaite hori zehaztea. Baina bai, guk debate hori, dilema hori izan genuen adibidez, peertube.eusekin, YouTuberen alternatibarekin. Eta lehenengo, erabaki genuen peertube.eus jartzia, lehenengo, ardura hundiakin. Peertube.eus deitzen badiogu, ezin dugu kalein, ezin dugu 8 hilabete barru nekatu. Osa, hau ja, gelditu inberdu eta epe luzerako planean gabiltza, ezin dugu gaizkin. Eta gero gaina, peertube.eusen kasuan esan dudan bezala, bere helburua da, izatea euskal peertube instantzia denentzat, eta edozein pertsonantzat, eta gainera beste peertube instantziak dagoeneko ja existitzen zirenak adibidez federatzea. Bai? Zer adibidez, bideoak.argia.eusek ez du zertan federatu eta erakutsi euskara bilduako bideorik, edo peertube.euseko bideorik, ezta? Baina guk bai, gure premisa gisa gure webgunean jarri genuen baldin badago euskal instantzia bat peertubekoa bideoekin, eta ez baldin baditu modularrian edo urratzen gure arauak, gure edukien zerak, federatu ingo dugu, automatikoki. Orden guri izango da, bilatzaile moduan. Momentu hortan etzen existitzen fedibertsoa.eus horria, arkibide bezala, orduan, peertube.eus portal orokor gisa ere planteatu genuen. Eta gero beste gauza bat, igual gehiegi pentsatu zenuten, segurazki. Ze adibidez, paperjale jarri dugunean martxan, paperjale ezagutzera ez dira 100 pertsona joan. Eta gero, paperjale da existitzen dena, eta deskubritzen badute, gainea, paperjale nago, eta bookworm.sozialekin federatu nahiteke. Hori ja ondo dago ulertzen. Ez dakit zenbat Mastodon instantzia espero ditugun. Ulertzen? Zenbat behar dira Euskal Herrian. Mastodon.eus haundiagoa dela jalgi baino. Haundiegia da. Momentuz ez dut nik behintzat sentsaziorik haundiegia den bat ez fomentatu eta gertatuko balitz, hasiko nintzateke ni neu jalgi erabiltzen Mastodon.eus beharrean. Ulertzen? Baina ez zait iruditzen moment gertatu denik, ulertzen? Zagit, iritzi desberdina dugun edo buruakin nola itea zu. Apa, Mikel. Nik kasu hortan, barkatu, Mastodoni buruz ari garenez, nik instantziak handia beste txikia hori baino, azken fian instantzia bakoitzak bere arauak ditu, bere arau propioak ditu, ezta? Eta esan dago, Mastodon.eusek arau batzu ditu, egun detezke beste instantziak, adibidez, jalgi bezala jalgi, mastodonjalgi.eus bere arau propio dituna, Mastodon.eusen oso antzekoak, euskarazko instantzia badala, eta baino aldaketa txiki batzuk edukitzazke orduan eretzat, instantzia bat gehiago aberastasuna ematen du horrek. Eta Euskal Herrian badire, 5 instantzia badire, euskaraz 2 gabiltza. Baina badire, Bilboko nena... No Big Tech. Hori da, zenbait badude, orduan netzat hori aberastasun bada, instantzia diferenteak egotea. Baina hori da, ziarrek aipatu duzela, ia da, batek izen ofizial hartzen baldin badu, kaso honetan Mastodon.eus bezala, badiru hori dela ofiziala eta beste dira bigarren mailakoa, ez da. Beste gabe. Bai, ala, bai. Osea, jendeak pentsatu dezake Mastodon.eus, baina ez segituan konturatuko da Mastodon.sozial existitzen dela, edo jalgi, norbait hitz egiten duenean, hau ez da .eus, hau jalgi.eus, gero segituan konturatuko da email diferentea eukitzea bezala dela.
bai, ezakit. Esati zut, nik ikusiko banu Mastodon.eus pila bat handitzen dela, debatea hasiko litzateke. Denok hemen ez dare, baina bueno, eske ez da kasua gaur egun. Bai. Egite online, baten batek idatzi duen galderan bat, o dena ulertu da, edo ez da zer ulertu. Bueno, ni Mastodonen zentratzen ez, azken fina Mastodon da zerbitzurik, Fedibertsoko zerbitzurik ezagunetako bat. Eta egia jendeak ez da, bai, eske Mastodon etorri eskero, eske hor ez dago inor. Ez da, bai, eske oso lokala da, ez da, hori egia da, Twitterren ere normalian zeinekin interaktuatzen duzu. Normalen oso hurbileko jendearekin ere, esan, ez da oso ohikoa kanpoko jendearekin asko interaktuatzen. Normal ere, zure hurbilekoenekin. Interaktuatu bai, baina ikusi denetarik. Eta nahi bilatzen ez dituzun gauzak ere, bai, nik behin esan ziaten ez naiz hasiko katalanez esaten, gaizki ahoskatzen, baina kamiseta batean, ¿por qué no hablas en castellano para hablar con más gente? Eta harrek jartzen zuen. Ez, nik katalanez hitz egite dut jende gutxigokin hitz egiteko. Nahiago dut gutxigokin. Eta nire kasu personala, hoi da, nik Mastodon.eus ere biltzen dut, eta egia esan denbora lerro lokala bakarrik behiratzen dut. Eta horra abiatzen diren elkarrizketak ikuste ditut, eta batzutan parte hartu. Eta tarteka joaten naiz, jalgi.eusena ikustera, eta igual 3 asteko mezu bati erantzuten diot. Bai? Baina ni gogoratzen naizelako hori egiteaz. Gero, egia da baita ere, Mastodonekin jarraituz, Twitterren alternatiba edo antzekoa den horrekin, ez dela Twitter bezala hasieran lan gutxirekin ja zure denbora lerroa elikatzen duzula. 4 like egin, horrek egin dituen retweetekin like, eta ja badakazu denetarik eta erdia zaborra. Baina Mastodonen inber duzuna da pixkat afinatu daukazuna. Pues, persona bat jarraitu, horrek gehiago bilatu behar da, pixka gehiago. Bai, nahi baldin badezu, denbora lerro global bat euki, mundu mailakoa, erreferente edo jende interesgarriakin. Lan pixkat gehiago inber da. Nik esan nuen pixkat ezaki moduen erabiltzen dut da Mastodonen horbiltzen ez den jendeak esateko ez, eske, claro, Mastodonen oso lokala da, baina eske, ja gero Twitterrekin zeinekin interaktuatzen. Ez da itzaki, nik enuke, ez dakit nola zen, kulpatuko hori esaten duna, ze bere sentsazioa erreala da. Hori da, zu zaude, ez dakit, droga gogor batekin eta harin bat emate izute, pues ez dizu lertzen, ez dizu balio. Eta egia da, lehenengo begiratuan, Mastodon da beste ritmo pausatu bat, jende gutxiago dago, eta hitz egiteko beste modu batzuk dira, baita ere. Igual ez zeude bituta horta, igual faltan botatzen duzu erantzun zakar bat. Bai, baina hori da, martxa nahi duena nola bete esateko, badoka hor lerro orokorrari kasunatuten ez dela izan beharrik ere zuk dakazu zure lerro lokala, eta lerro orokorrari hor dakazula, nabet maile baduzu jende pila bat emiesok ikusi, Twitter izan daiteke bezala, hor dagoela ere. Bai. Bueno, eta nik beti dakat zalantza, jende pila bat hurbilduko balitz ez dakiz zergatik Mastodonea, igual hasiko litzateke beste giro bat, beste tono batzuk eta egoten, igual edo segurazki. Eta igual hori litzateke normaltasuna, zen dut. Baina bai, gaur egune hurbiltzen denak, halako beste sentsazio batzuk dauzka, denbora eskaini bertzaiot eta gero ulertu eta gustatzen bazaizu gelditu. Bai. Igor Sancho daukaze. Nik bai erabiltzen dut Mastodon, eta oraindik ez dut ulertu, bai lokala ulertzen dut, baina hasiera zati horretan, nire agertzen zaizkit jarraitzen ez ditudan horien mezuak eta bar, baina horiek dira, ze instantziakoak dira edo ez... Claro, segun ze aplikazioa erabiltzen duzu mobilean edo uste dut erakusten dizula erabiltzailearen bigarren partea, adibidez mikel@mastodon.eus edo bakarrik erakusten dizu Mikel. Eta batzutan klik egin behar diozu eta esatezu, claro, hau alemana da. Ulertzen, hau edo hemen bere instantzia ez dakit ze hizkuntzatan dago edo ulertzen. Hori da modu bat jakiteko. Baina hor ikuste dituzunak, izango dira Twitterren eta bezala nik uste. Jarraitu dituzulako edo jarraitzen duzun pertsona batek beste pertsona horren mezuari bultzada eman diolako. Gero beste debate bat interesgarria da, hizkera aldatu dela eta korporatibismoak kendu zaiola, bultzada eman esaten dugu adibidez. Ez dugu retweeteatu esaten, ezta?
esaten ez dugun bezala, naiz eta igual gaztetxo batzuk hasi ziren edo ematen zuen hasi zirela, Gmail bat bidali dizut. Ez guk email esaten dugu beti, ezta? Etxegu buruan sartzen Gmail bat bidali dizut esatea. Ba, tweetatu indut esan beharrean, Mastodonen ez dizut tweetak bidaltzen. Hasieran esan zuten tut zela, inglesez elefante batek egiten duen soinua omen da edo, baina gaur egun nik behintzat defendatze dut eta beste batzuk bai, Mastodonen mezuak bidaltzen ditugula, edo lemin bidalketak argitaratzen ditugula. Ze ez dauka zentzu asko. Nik Mastodonetik lemi bidalketa bati ematen badiote bultzada, eta zuri Mastodonen jarraitzen duzulako agertzen bazaizu lemiko mezu hori, ze ikusi duzu, tut bat? Ez. Lemiko bidalketa bat, mezu bat ikusi duzu. Berdin du nongoa den. Claro, hasiera horretan agertzen zaizkit ere beste sare sozial hori edo izan daiteke. Bai, gero egingo dugu, gaina gordeta dauzkat idea, aste honetan zehar nahi nuen, paperjalen batek esan duen gauza interesgarria, edo Pixel Feden bidali duten argazki polita, eta bultzada eman nahi diet Mastodonetik zuek ikusteko, posible dela. Hori. Eta hor, adibidez, badaude zenbait kontu, berria.eus badauka Twitter, baina lotuta Mastodonera, baina ez dauka Mastodoneiko kontua como tal. Hor, ez dakit zure iritzia ez berria zehazki, baina baizik eta jendea lotzen duela bere kontua Mastodonekin, ez dakit nola egiten den lotura hori Twitterretik, zer? Bai, hori Twitterren postatzen dutena, gertzen alda zuzenean Mastodonen, baina egitan kontzientzartzen duten Mastodonen garrantzia edo zimaz da beraientzat beste sare sozial bat, publiko gehiago iristeko edo... Beira, hor bi gauza daude. Badago instantzia bat, imaginatu Mastodon bat jartzen duzula, baina automatizatzen duzu Twitterren esaten diren gauzak berbideratzeko. Berriak, akaso, jakin ere ez daki, badagoela @berria @makebird.com edo instantziako badago erabiltzaile bat berria izena duena, eta egiten duen bakarra da kopiatu Twitterretik eta Mastodonen esan. Balitekezuk hori ikusi izana. Bot bat da. Erantzuten badiozu berria ez da enteratuko. Orduan, segurazki intentzionakin egiten dute, nahi dutena da Mastodon guztia, federatuta gauden guztiontzat, aberazten digute eta berria helarazten digute, baina ez du berriak egin. Gero badago beste pertsona bat, uste dut Pedro Arreitunandia izena duela, eta bera informatikaria da, edo behintzat asko daki, eta bot bat jarri du Mastodon.eus instantzian, eta berriako RSS edo berrian argitaratzen diren mezuetatik automatizatu du albiste batzuk berria bot edo ez dakit nola izena duen erabiltzaile batek esan ditzan. Bai? Berak saiatu da regulatzen txapa gehiegi emateko, orduan, bueno, eskatu aldiozu gutxiago jartzeko, edo zuk zeuk ez bazaigu gustatzen hori ere egia da, erabiltzaile bat txaposo baldin bada edo zakarra baldin bada edo mututu dezakezu betirako eta ez ikusita jazta. Intentzionarekin baita ere Pedrok bot hau jarri du berriarena eta uste dut abisatu diola berria egunkariari beraiek egiten dutenian lan hori eta nire ustez egin beharko luke, nire gurasoak berria lagunak dira adibidez eta ez dute Mastodon erabiltzen, baina nik nahiko nuke berria, nire egunkariak, Mastodonen ere berriak albisteak zabaltzea. Bot hori Pedrok kenduko du berriak egiten duenean. Provisionalki dauka jarrita. Orduan, karo, mundu guztia ez da argia bezala. Ez? Igual, Mikel, azaldu pixkate Mastodoneko hirulerrak zertzon diren ez, norberena lokala eta federatuakoa, igual jendeak Twitterra ohituta dagoenak ez du lertzen zertik dauden hirulerro Mastodon eta bakoitza zer den. Bai. Orduan, lerroak azkenian da gelaskak edo fitxak edo orduan. Twitterren oain bi daude uste du, zen nik utzi nuen aspaldi Twitter, baina oain bi daude, lehen bat zeon, zuk jarraitzen zenun jendia eta hor zenukan eta bar. Baina orain dago bat jarraitzen duzun jendiarena eta beste bat Twitterren nahi dulako eskaintzen dizuna. Orduan, Mastodonen dago Twitterren normala zena, zuk jarraitu duzun jendearena, eta pertsona horiek bultzatu dituzten mezuak ere bai agertzen dira, hor. Baina, badago beste bat izena dela, hori litzateke denbora lerro propioa edo hasierakoa edo zuk prestatu duzuna, zuk ondu duzuna.
Gero dago lokala. Eta lokala zer da? Ni erabiltzailea sortu badu zerbitzari batean, ni baldin banaiz mastodon.euseko kasu hontan, orduan, mastodon.euseko erabiltzaile batek lehenengo aldiz, zerotik hitz egiten hasten denean, horra agertzen da mezu hori. Eta nik ez dut jarraitzen. Baina, hori da gure plaza, hori da gure zea. Eta nik hortikan deskubritu dezaket jendia. Baina badago jendia ez dudan inoiz deskubrituko, ze igual beti erantzuten die besteei, baina beak ez du inoiz abiatzen elkarrizketa bat ulertzen. Denbora lerro lokalean daude, lehenengo aldiz esaten diren gauzak. Gero erantzunak eta bar, ja ez, hor klik egin eta ikusten dituzu erantzunak, bai, ereki ondoren. Edo jarraitzen dituzulako, zera. Eta gero bestea, denbora lerro globala. Hori izango litzateke, berdintxua, jendeak hitz egiten duenean, mezuak agertzen dira, nahiz eta nik ez jarraitu. Eta ez dira bakarrik nire zerbitzarikoak, baizik eta beste instantzietakoak ere bai. Nik hasieran uste nuen zela, nire administratzaileek, nire zerbitzariko administratzaileek munduko instantzia batzuk onartu dituztelako eta besteak ez blokeatu dituztelako, horren arabera hori zela globala mundu mailakoa, baina ez da automatiko, organikoagoa da. Zuk deskubritu baduzu Ego Koreako instantzia bat eta norbait jarraitu baduzu, orduan ja pertsona hori edo instantzia osoa, ez dakit, agertuko zaigu beste hori globalean. Zuk, nire instantziako erabiltzaile batek, konexio bat egin duzulako gure zerbitzaria eta beste zerbitzari batekin. Halako zerbait. Gauza guztiak ez dira jakin behar, ez da behar ulertzea, baina polita da, interesgarria da. Gero, pertsona batek ez baldin badu hainbeste ez da saltxeatzea, ez unik deskubritzen juneiz, eta ez dudanean ulertu galdetu dut eta jendeak gustora esplikatzen du. Orduan, hala ere, ez da ere ez gara Mastodonen bizi, beti Mastodoni buruz hitz egiten, edo software libreari buruz hitz egiten. Hasiera batean normala da, jende zalea hurbiltzea eta beraien arteko elkarrizketa gaia, hau izatea, ez? Aktivismo, teknologia burutza jabetzaren aldekoa. Baina edo zelako gaiak eta eztabaidak daude. Bai. Eta txorradak esate ditugu, eta batzutan damutzen gara, esan nuen atzo. Bai, nik egia esan berria naiz mundu honetan. Galdera bat eta hausnarketa bat. Claro, azken finean, ez dakiz zenbat erabiltzaileetaz ari garen, euskal erabiltzaileetaz, eta ondo legoke datu horiek jakitea, ez? Euskal Fedibertsoko erabiltzaileak konparatu ahal izateko, gainontzeko sare sozial, digital, komertzial eta horiekiko daukagun aldea edo arrakala edo menpekotasuna. Horrekin batera, claro, alternatibak, ez? Iruditzen zait, igual elikaduran, energia burujabetzan, ez dakiz zer, gauza materialagoa diren kontuetan, komunidadea nahiko handitzen doa, Euskal Herrian, baina telekomunikazioekin lotutako gauzak getifikatuagoak ikusten ditut, frikiena esango balira bezala, etiketa hori dago, orduan, zaila da hor sartzea nolabait, eta pixkat, zein da, zergaitik gertatzen da hori, edo zergaitik uste duzu gertatzen dela, eta nola buelta, ez, eman horreri alba da, ze, karo, nik ez ditut ikusten eragileak, influencerrak Euskal Herrian Mastodonen alde hitz egiten, adibidez. Eta igual falta da, bertsolari bat ateratzea eta esatea, oie, hemen gaude egiten dugu. Olako, ez da inongo tontakeria, bertsolaritza da Euskaldunon pentsakera garatzen duen eragile bat. Orduan, bertsolari bat entzuten baldin bada espabilatu. Eta gai jartzaileak ere bai. Punto. Baina, ez dakit. Gehiago esan. Bukaerako horrekin atea zait. Atea zait. Ez zait iruditzen hainbeste denik zera, zenbat jende dagoen ez dakit, ezin dut jakin. Egia da, instantzia bateko administratzaileek esan dezaketela. Orduan, Nabaraskan hurrengo bileran proposatuko dut. Esan dezagun, adiez, paper jale martxan jarri genunean, osongi dago, ze administratzaile panelian gero sartuko gara nahi bauzue, gogoratzen bagara,
barra batzuk daude eta jartzen du. Aste honetan gaur 3 erabiltzaile berri. Eren egun batez eta aurreko egunean 5. Eta orduan ikusi genuen zenbat erabiltzaile berri zetozen eta zenbat zeuden aktibo edo zenbatek erabiltzailea sortu zuten eta jatzien berriro sartu. Hori gertatzen da. Orduan ez da zer pasatzen. Baina nik ez dakit Euskal Fedi bertsoan zenbat pertsona dauden. Egia esan, hurrengo baterako behiratu beharreko zenbakia da, zen nik jakin edut. 75 garen edo 7.000 garen, ez dakit. Eta, tola, zerbait gehiago esan nahi nizun, baina aztu zait, gero esango izut. Ez, nik urtzik egin duen galdera horrekin pixkaten ere burutazioak edo. Alde batetik, adibidez, elikadura buru jabetzarekin, jendea oso erraz kontzientziatzen da, bertakoa jatea, askoz ere osasungarriagoa dela, eta ekonomia globalistaren aurkakoa dela, McDonald's batean jatea baino. Inork ez du hori dudatan jartzen. Baina urtzik esan du bezala, arlo teknologikoan, badirudi jendea ez dela horren kontziente, parekotasun hori badagola. Hau da, zergatik ikusten duzu horren normala Googleen zerbitzuak erabiltzea edo Amazonen zerbitzuak erabiltzea, YouTube eta gauza guzti hauek bezala, eta zure pribatutasuna eta zure datu pribatuak horren nalaiki zabaltzea, antzekoak diren zerbitzu lokalak erabili beharrean. Eta nik uste dute dela gehien bat zerbitzu tekniko edo teknologiko hauek hasiera batean sortu dituztenek erabiltzen dituzte, edo hasiera batean horrela zan. Instantzia hauek nork jartzen zituzten edo genitun martxan, pixkate mundu horretan ibiltzen ginenak eta pixkate teknologia burujabetzaren garrantzi hori pixkat ulertzen genunak. Baina bai, hasiera batean, bai zegoen frikiekin bakarrik beteta edo frikiak bakarrik ibiltzen ginen, baina guk gure buruari jarri genizkion erramintak zirelako, baliabideak zirelako. Nik uste zuk oso ondo esan dezu bezala, sozializatu egin behar diala eta bertsolari, gai jartzaile, abeslari eta beste jende normalagoak kako txartean. Eta aldi berean hori egin alizateko pertsona horiek, gai jartzaile edo bertsolari horrek erabili beharko du. Orduan lehenengo gauza hori da. Ez egia da, persona konkretu beren bate hongo da, egingo duena. Orduan, bai, hortik antzi joan, zuke esan gabe gelditu zaidana da, adibidez, elikadura buru jabetza edo energia etxeko, nik adibidez, goien erreza dutu nun, baten batek esan zialako, erresa zela, 2 email eta etxeko faktura aldatu genuen, eta Iberdrolari eman berrian, goien errekin nago. Bazkide kooperatiba, nik ez dut parte hartzen asambleetan eta bar, ni naiz bezero moduan, bazkide bat, emozionalki ere bai. Eta gero ikusi nunean Izarkom antzekoa zela telekomunikazioekin, Izarkom izan zen aukeratu nuna, eta listo. Baina, klaro, alternatiba bat hartzeko, alternatiba horrek martxan egon behar du. Eta iritsi behar zaizu, martxan. Eta askotan nik uste pasa izan gehala, eta igual nahi gabe batzutan pasa egiten gehala, azalpenekin eta hitzaldiekin, eta inberdena da egin, ezta? Zerbait martxan jarri, nesklau da Matrixa bestea martxan jarri, eta iritsiko da jendia. Eta iristen denak eta probatzen dunak, eta funtzionatzen baldin badu, eta balio baldin badio, berak esango dio besteari. Eske bestela gabiltza, lankideen artean eta bar, gera Googleen konbertsialak. Elkarri esplikatzen nola erabili Google Drive, edo nola erabili WhatsApp. Eta konturatuko bagina lotxagarria da. Orduan, baina, mea kulpari gabe eta inori ergela deitu gabe, egin berdena da, martxan jarri. Eta zuk esan duzu bezala hasier, batzutan, pertsona batzuk jartzen dute, dakitelako asko eta bar, martxan jartzen dute beraientzat, baina baita ere inseguridadekin. Baita ere, puskatu zaiti igualda netzako zen. Ez da bil, berdin da gutzako da. Ulertzen, ez, inberdena da, martxan jarri ongi eta gainera esan aspirazioekin eta jendeai eskainiko diegu. Eta mantenduko dugu denboran. Pixka bat, egiten dutenek ere txip aldatu behar dute. Hau guazen normalizatzea, jendeari ezin diogu esan jakin behar duela kilobatioa zenbatean dagoen eta erabaki bat hartu. Ez. Hoi nahi eman behar diazu, faktura hilabetero emailez eta igual ez dut irakurriko. Nahi egin behar dut klik eta telefonak funtzionatu egin behar du, jazta. Jendeari hoi eman behar zaio. Jendeari esplikazioa inbestere ez da eman behar. Konbentzitzeko, ze konbentzituk deno gaude ados.
Inberdena da, jazta, hemen dago. Orduan, iruditzen zait, ja ez dela, benetan esaten dute, nahiz eta jende gutxi egon adibidez Fedibertsoan, teknologia buru jabetza ja ez dela lau friki, zea informatikari, ez, hau ja, zea da, nik nabaritu dut. Bai, ez da. Ni lehen hezkuntzako menxoa naiz. Osea, gero emozionatu naiz eta nire militantzia berrian baratze ekologiko batean edo sindikalismoan hontan nahi naiz kasualidadia, baina ni naiz informatikaria eta naiz izango. Aldera super inosoa, baina Euskal Herrian tiratzen du eta hori elikadurak ere lotzen du baita ere tokikotasuna, ez? Demagun, egin daiteke egitura federatuak erabili, baina marka propioak sortuz. Marka dinot, osea, Euskaltube, osea, demagun, Pirtube beharrean. Ni adibidez, atzera botatzen dit ingelesak pilo bat, oroar. Eta, karo, normala den bezala, munduan, gauza hauek, eta software libre eta ez dakiz zer, pues, bueno, pues ingeles ez dato, solan sortu dira, gero euskaratzen dira, eta hori. Baina, goaz marka hori bultzatzen. Nik ez dutera mango sekula kamiseta bat Pirtube jartzen duena. Baina Euskaltube sortuko balitz, pues me pongo la visera, ez dakit nola esan. Igual, inosokeri bat da, baina ez dakit alden ez da ere. Nola bait? Bai, guztiz. Osea, lehen adibidea hor dakazu. Bookworm deitu beharrian, Lemi, Pixelfed eta Pirtube erabaki eta gero, erabaki genuen paperjale deitzia. Eta askoz ere normalagoa da. Eske paperjale edo bookworm instantzia honen erabiltzaileak ez du jakin behar bookworm zer den. Webgune bat funtzionatzen duna. Osea, nik ezakite plastikozko aulki hori zen material ez dagoen egina. Polietilene den, poliamida den, ez du importa, ni eseri naiteke. Onlineko jentea, zer dino? Edo zer? Sukaldatzen nahi da, guri entzuten digun bitartean sukaldean nahi da eta ezin du idatzi. Galdera. Hor, asko gustatu zait esan duzun galdera, nora bagian historikoki edo teknologiaren gaiak frikismotik ikusi den eta sozializatzea edo jendari, kaleko jendari gerturatzea eta modu simple batean, ze batzutan hori frikismo hori ikusten dugu, oso zaila dela, ez dugu ulertzen teknologia, baina hortik errazagoa da, eta ere, badauka bere kutsu ideologiko hori tokikotasuna, kapitalismoaren alde egotea, ze, esaten duzu, bezala likaduraren aldetik erraz ulertzen dugu, McDonald's kapitalismoaren parte dela, Zara, Inditex eta barra arroparekin. Baina telekomunikazioen aldean ez da alternatiba hori existitzen denik ere, jendea ez daki, eta nik konturatu nahi zeibili naiz banaiz ikasle bat, eta orain nahi TFGA egiten, eta da gazteek digitalizazioa zuten pertsepzioa, eta beraiekin egin ditut hainbat saio Euskal Herri osotik, eta lehenengo 5 saio egiten ditut 5 gai lantzeko, eta lehenengoa da ekonomia digitala, eta nik nolabait, azaltzen diet alfa eta gamma. Da, gamma, Google, Amazon, Microsoft, Meta eta Amazon. Eta gero alfa, alternatibak. Eta hor egiten dugu joku bat, non, gamma taldek dago, baina alfa ezagutzen dugu, da alfa dakizu zer den, eta ikaslek ez dute alfa ere identifikatzen, guztiak daude gamma taldean. Orduan, hor ni bai konturatu naiz nola, alde hori ez ezaguna da erabat, ez dago beraien iruditegian ez da ere. Nik lehen ere alternatiba hitza entzun dudanean, pixkat urduri jartzen hau, ze igual aukera ona deitu behar diogu, ez alternatiba. Ez? Ze alternatiba ditzen badiozu, alternatiba, osea, dagoena ez beste gisa perpetuatzen duzu, ez da? Orduan kontu zibili gaitezen izkerakin ere bai, ez? Osea, aukera zuzena. Eta, ez dakit. Bai. Bai, osea, nik, deitu nion alternatia, batez ere... Ez eta oikoa da, eta nire eskapatuko zait gero. Bai, ez. Baina hor, hor, ere bai aukera zuzena dena, nolabait, ere ezartzen gara iritzi
iritzian, ze ere esaten aldugu, bare, berdinit kapitalismoan egotean, nire aukera zuzena da, zara nire ostea, seguraztatzen zait horko, arropa ordan aukera zuzena izango da hori, kontuan hartu, edo ni baldi banago kapitalismoaren alde, bai, nire aukera zuzena da, kapitalismo. Baina kontua da, ez dagoela politizatuta, edo ideologizatuta teknologiaren, horregatik ez dago nik uste gizartearen eztabaidan. Bai. Eta hori apuran ikustu duzen aipatzen duzuena Eugeni Morozov Bai, bueno, beste aspektu batzutan, aukera zuzena, aukera egokia edo aukera bidezkoa esplikatu egiten dugu. Hontan ere bai esplikatu behar da pixka bat. Zergatik bidezko merkataritza. Kontxintxinatik etortzen zaizun kamiseta, hobeto produzitua dagolako. Zergatik software librea eta bertako instantzia bat. Interneten mugimendu gutxiago, konfiantza gehiago eman dezakeen pertsona bat delako, euskal komunitatea kohesionatuago mantendu dezakelako, eta holako gauzak esplikatu daitezke. Bai. Eta gero, bai. Bueno, ez dakit. Beste galderarik ez badago. Esan nuen online dabiltzatenak esan dute beraiek entzuten dodela zintzo. Bai, entzuten bai, haupa. Hoi espaitak iguguk. Bai, hori, ez dakit. Eskertzea, Mikel, ona etortzagaitik, eta bueno, azken finean jendeari poliki-poliki kontzeptuak, erramintak, eta hori, sozializatzen eta laguntzagaitik. Nik uste bidean topatuko garela, handik edo hemendik, gaudela, eskerrik asko baita ere, hor, streamingean jarritu zuen guzti hori, hemen gerturatutakoak nodora baita ere, eta gogoratzea urrengo saioa, maiatzaren 30ean izango dela, eta orduan gauza basikoago batetaz hitz egingo dugu, mugikorraren oinarrizko erabileraren inguruko lehenengo tailerra emango bait dugu, Eider Imazek Izarkomeko lankideak emango du. Hor baita ere, Arrakalan, zuk oso ondo dakizun bezala, Arrakala digitalean asko daukagulako egiteko eta esateko, ez? Eta hain abiadura handian goaz, ez garela konturatzen, zenba jende geratzen den atzean, ez? Gu gaude Mastodoni buruz hitz egiten, jendea pizten eta itzaltzen daki justo bere ordenagailu edo bere mugikorra, ez? Orduan, bueno, gonbidatua baita ere, edo gonbidatzea zenitartekoa lagunak, zailtasuna dituzten jendeak, preso hoiak, horrelako hitzaldietara edo behintzat bideoak gero ikustera. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik oso gustora honaiz, eta orain badakagu denbora pixka bat, gutxienez 20 minutu, eta jarraituko dugu praktika pixkatiten. Ederto, agur.